Kaixo, Imanol, Kaixo, zer moduz? ondo zu? Ondo ere, ondo. Bai, Bai. kosta zaigu elkar topatzea. Bai, eta nahi eraikina aurkitzea. Bueno, iritsi naiz. Eta zaila fakultatea hau. Bueno, aurkitu eta azkenean, Bai, bai. Imanol, musika munduan. Bueno, badaukazu zure ibilbidea eginda. Bai, egia esan. Egunerotasunean sartzen ez, eguneroko erritmoan, eta olakoak, elkerrezketa eta olako galdera iteaten nian, gehatzen zea, ez, eta pentsatu agazte dizu, bueno, ez, zenbat denbora ni joan, eta nire kalkulokola, uste, gaizkiz bari badaude, nik esango nuke, ni joara ja, a ber, ondo esateten, Baina, bueno, abesten, aurra nintzala zinditzen, abesten ja, pianoa jotzen ebai 7-8 urtekin, estudiatzen, koruak zuzentzen, nik uste nik joala ja, 37 urte, kalkulak ondetengo nabaitut, así que, bai, urte asko. Nahi gabe hasi zinen musika mundua. Bueno, hor beti, nik, banun etxean referente bat, nire aita etzen musikari profesionala, baina nire aita eta musika oso lotua zoden, asko abesten zuen, zuzentzen zituen bai, bere korua otxotea, bazun otxote bat, eta bueno, pentsatzet horrek ere, ni aurra nintzela nire aitak erasin nintzen, abesten ni ere. Eta horrein, pentsatzet horrek eragintziale bai, ez? Eta, baina, bueno, familian musikara profesionalki dedikatzen inorrez ez dut, ez. Baina, bueno, aita oso zaletua zen hori egia. Horrein, pentsatzet, eragingo zule bai, ez. Eta aita gaitek ere, zabitxe bai, jaixoko ez duen zu geroa musikan editzeko ez? Bai, gero, nire gurasok aita eta amak, guztiz apoiatu zidaten, nigoatzen naiz, urtiak pasadia, baina gauzak asko aldatu dira, hitzeten naiz, bueno, 80. hamarkadan, etzen, guraso batzuk, bere semea edo alaba hori, musikara utxean bultzatzea, ez, apoiatzea guztiz hori, hain xamurra, hain erraza, gaur igual ez da erraza, baina gauzak aldatu dira. Nik hor, batxillarra bukatzen dengoenean ja, banu zalantza, bueno, historia, derecho, zerbait egin igual, eta musikarekin uztartu ez, baina, bueno, azkenen erabaki nun pianoa buru belarri sartzea pianora, eta nire gurasoek guztiz apoiatu ziaten beti. Beti, ez du inoiz zentxazi izan seme hau eroa bihurtu zaigu, zertan sartzen nahi dan, ez? Beti berain apoio guztiokin. Normaltasunez. Bai. Kantatzen hasi zinena, nola sentitzen zinen, zer zen zuretzako kantatzea? Ostras, kantatzea zer zen etzako. Koni hori aurra nintzala, ez? Ordan, netzako zabet oso naturalaz, aitak egiten nu, batzen naiz ikastolako koruan, edo elizakoan ibiltzen gine bai. Eta gero ja gazten nintzala, bazin nintzen ja beste arlo batzutan, abesten, ja 7 urtekin zuzentzen hasi nintzen bai. Bai, oso gazte zen nintzen. Eta gero hor, kantu aldetik nik izan nuen irakasle bat asko markatu zidala. Joan Eraso irakasle izan zen, ni beretxa goretzan joaten, nuztet, 10 urte gutxi gora bera, burutzen naiz. Ja, astero juten nintzen, klaseak jasotzea kantukoak ez horren horrek asko markatu ziren. Ahotsaren formazioan eta kantuan, eta, bueno, gero aukera izan dut, zorionez bakarlari bezala bai abestekua, eta Frantzian bastante, eta egia esan oso ondo sentitzen ez. Abesteten nian eta nezako plazerra da terapia bat bezala. Eta ze, desberdintasun dago, haundia suposatzen, baina zuretzako nabarmena dela,
kogu batean kantatzea, edo bakarlari bezala kantatzea. Galdera polita. Bai, Bai kantuan, bai pianista bezala, ez? Zu pianista bezala bakarrik egotea, edo talde batean, musika de kamara nik ere asko lantzeko aukera izan dut. Badaude, nik uste dut gauza batzuk, parametro batzuk berdinak diala. Eta gero egia da, badaudela, desberdintasun batzuk ere, ez? Baina ez, kantuan, ahotsa emitzeko orduan, eta nik uste dut horrez dagoela, nire ustez, desberdintasun handirik. Osea, ahotsa, zure arnasarekiko, ahotsa emizioko proiekziakoko kontun, nik uste dut antzekoa dala. Egia da, bakarri zaudenean, edo pianista batekin, edo orkesta batekin, ez da zu solista bezala, ukibarrozu beste instrumentarekin, elkarren entzun, eta elkarrekin arnasa hartu, eta elkarrekin pixkat koloreak. Eta koru batean, igual elkartzen da pixkat, ahots gehiago daudela, ez? Torrun pixkat besteekin ere, nola baiteko, elkarlan bat inborduzu, ez? Pixkat fusionatu. Eta gero bai dagoel hor, nik pianista formazio dute, bai. Eta nik ordu asko bakarrik pasaitut, ez dira, pila bat, ez dut kontatu nahi baina asko. piano asko. Bai, torrun koruak badu alde sozial bate, bai, ez? Aparte, gauza fisikoa gotxarena, harreman, ez? Elkar harremana, eta nahiko, nik uste, nahiko leku, ez da indola esan, gizartearen izpilu bate bai dala, ez? Eta oso, perfil diferenteko jende osatu bat hori, eta elkarren artean zerbait, elkarlan bat egita, ez? Eta alde horretatik ere, nik uste bai dala, oso tresna aberatsa, korua, oso. Zergatik aukeratu zenuen pianoko ikasketak egitea. Beitu, esaten izatetik amekuntzu zen gehiago. Ni, hola, enez goatzen, hola, egun hontan, erabaki nun piano jotzea, ez? Goatzen ditut gauza batzuk etorrezkit burura. Eta egia da, ni txikitatik ninez gogoratzen. Baina, badirudi 3 urte ditula, nik gurasoa entzun da. Nik igandetan, badirudi goizian, pizteruela telebista, Radio Televisión, Madrideko orkesta, Radio Televisión Espainolako uste zela, kontzertu ikusteko. Eta nik pizten nun telebista, ikusten nun kontzertozua, eta itzaltzen nun telebista, eta jazta. Eta nero gurasa biratzen ziaten olako. Baina orkesta zen, horret zegoen pianoa. Nik ezagit kontzerturen baten igual hor pianoren bat ikusi nun txasan nostraz, nik hau jonet. Hor bai, nire batzen ez, nire aitak abezen zuen Santa Cecilia, bez bat zan, garai hartan Aldezarrean 31 agoston zuten. Eta zuzendaria zen Iñaki Goñi. Iñaki Goñi zen, zuzendari eta abezlari oso zona. Eta nire aitarekin otxotean eta abesten zuen, eta nik berekin harreman ondile izan nuen. Eta nire goazen ez, beraiek entzaioak bukatzen zituztenean, gero elkarte bat zegoen, eta beraiek zerbait hartzen zuten, eta nik joten nintzen pianora. Eta pianoa ni bakarrik egoten nintzen salseatzen pianoa. Oso, aurra nintzala, aurra. Eta badirudi hor Iñaki Goñik nire aitari esan omen ziola, ezun mutilonekin igual zebetin barri dezu, erretik. Nik azte ditzen, belarri zatatzen gauzak eta melodiek eta gauzak eta horren badirudi. Eta horra zen nintzen, eta ditu. Hemen bukatu duzu. Bai. Edukitu zu aukera koguak zuzentzeko ere, bidaiatzeko, bidaia pila bai egin duzu zure ibilbidean zehar. Bai, esan bai. Eta hoi da nire lanbide honetan gustokoen dudan gauzetako bat, ez da? Bai. Dala, bidaia, baino gehiago bidaia ere, baina beste pertsonak ezagutu, beste kulturak, beste herrialdeak, beste oso garrantzitsuak guk koruekin orain, ez? Orain gazteekin eta udaran Frantzia eta Txekiara goaz, eta gu gira bat. Honezak oso garrantzitsuak guk zergean erakutsi, eta ikasi beste herritan ebai zeiteuten zerdian nolakoa dian, alde musikalatik, nik garrantzi berdina emate diot, dalma gehiago,
alde musikalari bai, baina pertsona bezala, gizarte bezala, ez? Hor daude balore batzuk, unibertsala diala, eta ikusi bai hemen Euskal Herrian, edo bai Frantzian, Txekian, edo jotengan lekutan, azkenean, balore berdina diala garrantzitsua denentzat, ez? Ez gala indiferentiak. Aldia ditugula, kulturalki, eta ohituretan, eta gauza askotan, baina uste musikak duen botere handienetako bat da, pixkat denei elkartu arazi eta konturatu arazi, azkenean, joten lekutan, denek ditugula kezka, ilusio, beldur, antzekoak garela, ez da. Eta elkarra beraztu. Eta nezako mundu ero honetan hori asko behar du. Eta adibidez, nola hauetzen dute beste lugarretan hemengo abese baltza edo kogu bat. Nik eduketen esperientziak oso positiboak izan dira beti. Oso positiboak. Gero egia da ere gaur egun ja dena, hain gero eta gehiago elkar ezagutzen gea, ez? Horren, sorpresa asko ez dira goten gaur egun, internet bidez eta, konexioen bidez, gauza beste mundutan zehabesten nahi dian ikusteko aukera duzu, oso horre. Orduan, baina normalki, hemengo musika eta hemengo kompositoreak nahi partiturak beti eskatu izan dizkiate, eraman betenean guri Eskudero, Aita Donostia, eta beti etorri zait norbait partitura eskatzen, beti askotan. Aita Donostia bateko abese baltzan egotea ere sekulakoa izango da, Bai, errepertoria esate duzu, niretzako euskal klasikoak, ez? Zeguna hor bai Guridi eta Aita Donostia eta Eskudero, Sorozaba, asko azten goitut. Esaten ez, azten goitut beste asko. Nik uste izugarrizko altxorra dugula. Eta hori pixkat guk ezagutu guria, erakutxarazi bestei, era berean, hain Txekiera jungo geha, ez? Eta nire bai izugarrizko repertoria dute, pasada, zer duten. Eta ikasi ez, elkar ezagutu eta elkarren gandik ikasi. Repertorioa gaitu esan nuen, esan dut... Repertorioa. Guk, netzako dago, gustatzen zaidan musika eta gustatzen zaidan. Ez dakit, ona o txarra nire zait. Eta nik uste dut, musika oso ona da, eta nire gustokoa dagoela, estilo diferente askotan. Bai, eta nik adidez, nik, por supuesto, Bach eta Chopin eta Mozart eta kompainia, netzako dira, eta Brahms. Nahi betiten haute beraiek, baina hain Zaria koru eskolan, nik dirigitzen koru eskolan, Kanbrilzeagoaz kontzertu bat ematea Zariarekin, eta hemendik aste pare baten Kanbrilzen gaude. Eta pixkat ikusteko ez, emango dugun kontzertua, Nikolakotan pixkat saiatzen naiz, ez dagoenean exigentzi bat errepertorio aldetik, erakusten pixka bat, guk zeiten dugu ze musika horren. Kontzertu hasiko geha, buruz behin ez, Palestrina eta Morley eta Europako berpizkundearekin, musika klasikoa, kapela korua, eta bukatuko dugu kontzertua, Freddie Mercuryn Bohemian Rhapsodykin. Horan bidaia, eta tartian daude, bai Eskudero, bai Guridi, bai Franticelli, bai, nola baita esateko, paleta zabala, errepertorio oso zabala dagoela, ez? Eta oso agotxa lantzeko eta emozioak espresatzeko estilo pila daudela. Repertorioa ere egokitu behar da, segun eta nun jotzen duzu, testu ingurua. Bai, bitu. Jendea. Bai, klaro. Ni balin baitut familiak eta aurrak ez, eta koroka pixka regulatu behar duzu, nolabait pedagogia lan bate bai egiten dugu, hau da, zartzituzu, hori ez, Palestrina bat, edo Morley bat, edo Victoriaren sartzen zu pixka bat, gehienek igual, depende, zepo ez dutela gehiek ezagutzen, gutxenez dosi txiki batzu pixkat ikusteko bai hor dagoela, baina gero, klaro, beste zerbait behar duzu. Naina adibidez, udaran inbar dugun jiran, Pragan, eliza batera abesten dugu, eta abisatu digutena ezin dugula, abestu zekegula musika sakroa, eta, euskal folklore hola indezakegula, baina adibidez,
hori, Bohemian Rhapsody bat ezin dugula egin. Edo, horren, olako, jazen bezkizute horrelako pixkat parametro batzuk, moldatu behar geha, hortara. Alako eraikin religioso edo eklesiastiko ere izan dituzue aukerak jotzeko, zekoak ere elizetan ikusten dira. Bai, elizetan abesteko esatezu ez? Bai. Eta gehienetan, nik egiten esperientzietan, ez dut arazoik euki abesteko netena. Egin izan dugu, abestu dugu, denetik dugu. Baina, batzutan, esatizu da hemen, edo jote balen batzera, gazte santu garaian, depende ze abesti mota ezen duzu egin, edo lako gauzak. Eta, bai ez da, moldatzen zea. Eta ez da, Ze izan behar da nagusiki kontutan abesti bat zabal zuzentzeko garaian. Haze galdera, ostras. Abesti bat zabal zuzentzeko garaian, zuke horren kontutan. Milaka gauza baino. Beitu, nik uste eta labur bilduz, etortzen izkizun pertsonak ez, eta zurekin egoia ordu bete, ordu eta erdi, 2 ordu, atatzen dianean, sartu dianean baina ala jago eta pozik eta hobeto atatzea. Uztet, helburu nagusia. Hori da, ez talde bezala ez, bentsat beraientzat izanea, esperientzi bat, terapeutikoa, gustu egon diala, eta hobeto atatzen dianak, ez? Simplifikatzen pixka bat. Pixka talde teknikora juten, zuzendaria izatea alduzun formazio kompleto nokitzea eta osoarena. Bai, zuk abeslariai eredu bokalak emateko orduan, batzuk alduzun txukunen abestea, pianista izateak asko laguntza ditea bai, pianoa tresna potentea da. Arriskoa dago koruak piano dependentzia bat ukitzea, horren kontuki behar dezu hor. Tresna lagungarri erabiltzea, lagungarri bezala, baina ez koroa gai izan du kapela bestekoa. Hori landu behar da. Eta gero behar duzu, bai komposizioan, edo musika idazkeran, analizian, eta formazioa aldezun zabalena eta handina, nire ustez. Baina garrantzitsuna lehenengoa da. Etorri dianak, esatea, berri itzulina eten saiatzea, ez? Gordetu dizut, kontuan hartu beharrekoa, baina helburuak helburu izan dituzu. Helburuak. Nei asko markatzeit, ni pianista bezala, edo abeslari bezala, kolozundari bezala, pixka bat, nire bilbidean junbarri izan dute pixka moldatzen egoeretara, ez? Nire bilbide luze honetan egoera diferenteak izan ditut. Orduan, hortan ikuste dut, beharrak behartuta edo, moldatzen ju naiz, nire aurrean dituen tresnetara. Batzutan izan ditut kolo gutxiago, edo gehiago, edo handiagoak, edo txikiagoak, edo pianoakin lan gehiago, edo kantuan. Eta orduan, ju naiz moldatzen hon helburu bezala, pixkate bat ju naiz helburuak adaptatzen ditudan tresnei, ez? Horran, korua instrumentu bezala hartzen, depende ze talde dudan, eni saiatzen ez, helburu nagusia nerea da, talde horri alden etekinik handinatatzea. Hoi da nire helburua beti izan da horran. Edukitenean aur talde txiki bat, edo aur talde handi bat, edo helduen talde handi bat, o txikia, edo ukieten aurrean, saiatu beraiekin, aldudan, hoberen egitea. Hoi da nire helburua. Eta adibidez, pianoa ezagutzea noiz erabakitzen duzu, edo zerren arabera sartzen duzu. Pianoa sartzea errepertorian koruak egitezu. Claro, nik aprobetxatzen dut, pianista naizen, kapelako repertoria lantzen du, claro, koro eta pianoko repertoria, kristona da. Eta horrek ematezkizu kriston aukera gehiago repertoria zabaltzeko, ez? Orduan, kantu izagoa zaidez, eta horren guitugu gauza batzuk, kapela guitugu gauza batzuk. Gutxi gora bera kontzertu erdia izango da kapela, ez dakit buru zain naiz, baina
Eta gero, beste erdia, oski pianoekin dihua. Gaina uste, piano on badakagula, orduan gehiago, bala erdia baina gehiago pianoekin dihua, kasu honetan. Eta, da pixkatik, errepertorioaren baitan, ez? Ikusten bat dudan taldearentzat, errepertori aproposa dela, eta funtzionatuko gula, pianoa sartzen dut. Baina adibidez, orain zariarekin, ja egin dugu, eta hain berriko dugu ekainean, Come Again deitzen da, espektakuloa dela, berpizkundeko musika, Europakoa, hoi dena kapela da. Osa, horretzago pianoita zer, dena, kobroak abezu, dena kapela. Hemen egongo da ere bai dokumentazio zati bat, adibidez berpizkundean, ze musika zegoen, eta nola abesten zuten, eta koko batera egokitu, nola. Bai, bai, galdera, ostras, galdera potentia da, bai. Zea, ikerketatu gina daude, eta idatziak, eta gaur egun diskak, eta espezialista asko daude horretaz. Eta azkenean, niri informazio azken batit partiturak. Niri hori dena, nik uste partitu bat ikusten zunean nola dagoen idatzia, testua nola jarria dagoen, ze struktura harmonikoa duen, ze tesitura, ze ambitoak, ahotsen arteko erlazioa zentzu dian, musika eta tekstan arteko erlazioa zentzu dian, horrek ematzizkizu ja pista pila bat, eta orduan, hor ni beti ukitzate bai, zakin nola esan da, oreka bat, ezagutu beste bertsioa, baina batzutan ere gustatzen zait ezer ez ezagutu, eta nik partitura bat ikusi eta zerotik nire bertsioa ezer ingo influenzeri gabe, horrekin zeingo nuke nik horrekin. Orduan, horri biltzen naiz, depende partitura batzukin igual bertsio gehiago entzun ditut, baina batzuk, balore hortikan material bat, nahita edetela zer entzun, eta nik bakarrik saiatu naizela nire bertsioa sortzen. Nire, pixka simplifikatzen ez, labur bilduz. Baina bai, gabe ikerketa pila bat, eta gaur egun grabaketa dituzu, eta kasu informazio pila bat. Baina zure interpretazioa sortzen duzunean, horregia komposaketa bat dagoela esan edo musika aldetik ez. Nit, komposaketa entzen hainbeste igualez, ez, baina bai ulertzen dizute. Bai, azken duzuk eraikitzen duzu, zure taldearekin, zure koruarekin eraikitzen zu, obra berdina, depende ze talde duzun ere, instrumentu diferentea da, orduan, interpretazio aldetik ere, moldatu inbar duzu, ze taldero duzun. Ez da berdina ezakit nola esan. 50 pertsonako talde bat balmo duzu, edo 8 lau edo 12. Orduan hor, bai moldatu behar duzu gauza batzuk, ez? Zuk hemen zure interpretazio orokor bat duki, baina gero adaptatu behar duzu taldera. Eta talde guztiak ez dira berdinak izango. Ez, eta zuzendariak ez dara ez gara berdinak, eta ahotsei buruz dugun ideia ere, ahotsei mitzi buruz, hor daude, hortan dago aberastasuna ere, ez? Dena berdin izango balitz, pixkat asportungo egiten. Eta interpretazio diferenteak, eta pixkat hor dago ere, nezako hor garrantzitsuna da, aldezun koherentena izan igual, ez? Aldezun interpretazioan, aldezun koherentena izan, eta publikoa emozionatzeko gai izan, ez? Pixkat hori da nezako importantea. Gainera, esaten da musika agite guztien agotean emozionatzeko gaitasun gehien duen agotea da, ez? Bai, nik uste, bai, zuzenekoak badula indar berezi bat, ez? Musika bezala gogo antzerkiak edo pelikula bat, bai, ezkenean momentuan ikusten zu, ez? Horrek badu indar berezi bat, dantzak, bai, ez? Zuzenean, eta igual bari, eskultura, pintura batekiko igual, diferentzi puntu hori, ez? Obeto ez okerro, diferentea, ez? Eta
musikak bai, netzako. Eta musikan barruan, ni uste hor, ahots, di pianista naiz. Baina ahotsak leku berezi badula. Osea, ahotsak baduela, por supuesto, piano, biolina eta baina ahotsak badu zerbait berezia, gure barrutik atatzen zerbait, eta pertsonekin nolabaiteko konexio berezi bat, ez? Eta emozionatzeko beste puntu bat, nire ustez badula ahotsak. Eta abestu dezunez, edo abesten egon zeanez, ez dezu behin egin bakarka pianoakin eta abesten zu bakarrik. Bitu hori, handala gutxi Frantzian eskatu diet. Aber, noiz zingoeten. Denbora behar dut nina bide. Neko nuken ez bete egin, egia esan behizut, noiz gustatuko lehitzaidak holako zerbait egitea. Abestu dut, ni pianoakin bakarri, baina ez kontzertu oso bat, ditut parte bateok edo aria kontzertatu eta nik abestu zati batzuk dela. Nik bakarrik emanaldi oso bat, ez dut inoiz egin. Eta, igual noiz baitz. Egun batean animatzen nahi zen, pixkat denbora eta behar dut azkenean. Edo nikin, zenik ere abesten dut. Gaizki, Ba, bueno, abesten tokatu zaizu inoiz disko baten grabaketan parte hartzea edo komposatzea zerbait. Komposatzea ez? Nire moldaketaren bat horretik grabatu uste baietz. Moldaketak ez, nire kompozizio bat ez. Moldaketak nik uste baten bat horretik badu dara. Pero, disko grabatzea bai. Tokatu zait abeslari bezala, zuzendari bezala, bai, diska diferentetan, eta gero ahiez pelikula batetako banda sonorak, bai. Ahiez, azkenekua, azkenik dakatena gozatzen oso txarra memoria, desastre banez, nire memoriakin. Azkenetako bat izan zen Aralar dokumentala, horko banda sonora, jokin genuen, ahotsena, edo adibidez, bai, Zariako Euskoloko abesariek, Benito Lertxundin azkeneko diskane bai, hor kibu bat zuaitzan abestia, sarrera dia Zariako aurra dia. Bai! Ozenoko hartzen alban. Bai, eta Benitokin hori joan ibiltzea eta kafe bat hartzen, eta ordu terdi egotea berekin hitz egiten, eta bere etxean, eta Benito hola da. oso esperientzi politxe zen zen oso. Kasualide batzuk elkartu zian, eta hori bukatu gure egiten. Eta non grabatu zenute? Hori izan zen elkarren izan zen. Elkarren. Igaran. Bai, nik uste hori izan zela. Eta aina adibidez, oain, larun bat honetan, Jon Maia bertsolariarekin Bilbon Euskaldunan, abesten dugu kantu bat gara, berekitun espektakuluan, hor, dijoaz, aurta gazteak ebai dijoaz, Zariakoak. Zea bestiaz? Hor, Jon Maia bertsolariak ditu bere ikuskizuna, ez, eta bea, artiza da, poeta da, zora gara. Eta gonbidat zeitu, hori Euskaldunakoa, emanaldi ondila da, ez, eta gonbitatu berezia ditu, eta horiek dituz eta abesti diferenteak, eta guk zehazki, guk abesti dugu 4 abestitan. 2 abesti dira Pello Ramirezek txelizak inditun konposaketa batzuk, urpeko erreka eta urra zalean, baina gero egiten dugu itxasoa gara, Jon Maian tekstuakin, eta gero kantu hau kantatu, bere oso gauza politia dira. Hori da, koruak agotxarekin ere, beste formatu batean ez, parte hartzea. Koruak asko egiten du abesti batean, ez? Bitu hoi, Jonek, Bitoro Eugenian egon ginen noen dela hilabete bat. Ikusi nituna Bai, eta Jon Maiak esaten zigun, beretzako, bakarrik egote edo, beha abesten ez, eta atzetik koru hori entzutea ez, hoi aipatzen zuen ez, berezia bezala ez, emozionalta zela, eta bai, hala da. Musika eta musikaz ari gara, baina ze musika entzuten duzu, imano. Bitu, nire erantzunen izan oso korrekto, politikamente korrekta esaten bezala. Nik oso musika gutxi entzuten. Nire bizitza osoan,
entzut dut, eta baitut nire diskapilloak eta kasetak eta gauz asko, baina ez dut hainbeste entzuten. Eta egitetenean bolada ditut, batzutan igual, jartzitut gehiago, bola. Baina nahi aukeran ematen badiozu aukeran, hainbeste musika dago ona eta hainbeste estilo diferentakoa, netzako ez da erreixa. Nahi jartzen banazu, geni gozatzen dut, entzuten, oain ez, hartzen zentzua, La Pasión según San Mateo de Bach, nire gonitzen entzuten hori en bukle. Hori, ez. Edo, olako musika nezun guzia, ez. Baina, nahi blues on bat, edo pianoak identitezken bertsio guzti horiek, edo, nire musika asko gustatzen zait. Estilo diferentetakua, folklore bat, derrepente ikustezu YouTubeen Errumaniako bi hiru abeslari azten, eta hau, oso musika estilo diferenteak, ez? Denetik entzutet, denetik. Batzutan ikasleek etortzen ezkit igual, esanaz, gaur egungo talde batuak, dut ni idea, izena apuntatzen dut eta kotxean jartzen dut Spotifyen, hori komposatzen, eta venga, goazen entzutea grau zer den. Eta bueno, hola joten ez bai pixat, jakiten zentzututen beraiek bai, ez? Baina ez dakit hola, hau entzuten ezak, joten naiz, bolara ditut. Honetek entzuten Benito, honetek entzuten La Pasión según San Mateo, o Queen egin un espektakulo bat, eta Queen musikarekin, que me encanta, pila gusten zait. Eta dibidez, duzun denbora gutxi mugiztu horretan, zer egitea gustatzen zaizu, zentzen dira zure ezagutasunak. Beitu, nire pasioa mendia. Netzako natura eta mendia netzako dira, beitu esan guztien, musika eta mendia jartzen dut, igual mendia gora dago. Pila gustatzen zain, natura eta mendia. Eta aukera ukitzen zenean, eskapada, hemen etxe ondoan jaizkibelea, oitu ditut, Urdaburu aldea, eta ja, pixkat denbora gaiakaten, Pirineotara, aldeten lekutara. Nei mendia pe gustatzen zait. Zine oso gustoko dute bai, zine aukera dudanean bai, zentzen. Gutxi juten naiz, eta mendira aldetenan, pero bueno. Eta irakurtzea lasai bai gustatzen zait. Bai, pila relajatzen. Bukatzeko nire nuke jakin nahi zentzutian zure kezkak aiama. Kezkak? Mamuak gauetan loa kentzen duzutenak. Baditut. Hola, materialetik hasita, ni, zirkustantzigatik nik nire koru eskola propioa sortu nuen, oain dela 9 urte, hurrengo urtean 10 urteak ditugu. Hori sortzeak, suposatzen zuen, bai nire partetik eta nire familia partetik, inbertsio bat izugarria, genuen dena jarri genuen nor. Eta alderdik nire emaztea larraitz eta hori implikazioa da, beha gabe imposible hau dena, egon nintzen ezakin nun lanian beste zabetan. Apaila bat! Egon nintzen ezakin nun ze egiten, baina irtera guzitan, denian, este laguntza totala. Hemen ez kontatzen hemen dakagu beste bideo baterako bakarrik, behak zeiten du. Zaria koru eskolan bakarriak. Eta orduanko, nire askotan kezkada, hau askietatzen bali magoaz, behatzi urte ondo goaz, gure arazoekin eta gure goraberekin, pero bagoaz aurrea, ez? Baina, sortu nuen egunean, banekien, noaino egizten gehan, zatik, klar. Eta pixkat, erua bonbartzea, gizarte honetan, hortan inbertitzeko, ez? Ez da zun bau. Baina, bizitza batzutan aukera hori jartzizkizu, enkruzijadas edo guruz bideoietan, eta aukera bat inbertizu. Eta horren, askotan, egoizeko 4 eta 3 esnatzen zea, horratzean duen kezka guzi horiekin, zetik, azkenean ere lana, pixkat, abeslari eta familien esku dago.
beraien konfiantzaren esku, beraien batean ez bali mago konfiantza hori, aldatu barko ez asuntotzaz ez. Egia da, errenteku udaletxeak eta foru aldundiak eta lagundu digutela eta laguntzen digutela ere. Hori egia da. Eta izugarrizko laguntza da. Horren, mamu alde hortatik, mamu ekonomiko hori badago ez, beti badago ez. Eta gero hola, pixkat orokorrean mamua. Zariak aguantatuko dugunez, bueno, noiz arte nola ez. Eta gero, modu orokorrean, ni optimista naiz, pentsatzez, pertsonak izatez berez zuzet, normala gara eta ona gara, eta nahi dugula lasai bizi, eta baina ikustezu pixkat, nola dago pixkat dena ez, mundua eta ez. Bueno, beti egon da horrela mundua aztoratua, ez izan pixkat eroa. Eta horren, bai nire kezkada pixka bat, nik usteet bai kantuak, musikak, arteak, oso tresna importantea dela gure formazioan, gure bizitzan, gizakien bizitzan. Eta nire zalantzak ditut, eta nogai zentratzen ez hemen Euskal Herrian, nik ezagutzeten alorrean, bai hezkuntza sistema reglatuan, hezkuntza sistema orokorrean, ze garrantzi ematen zaren horri edo ez. Betu, Txekian egon ginean, jira, maindela 5 urte hain berriro goaz, eta hango musika arte eskolako zundariak hitz egiten, eta nik ez dut baina flipate etorri nintzen, kriston instalazioak zituzten, ni aluzina, banekien Txekia hezkuntza aldetik ondo zebiltzala, baina aluzinatzen dut. Eta esan nion, hau, nolaz, holako garrantzia dantza, musika, artea, eskulanak, bestia, zer da? Eta, hombre, Imanol, herri bezala bizitzen jarraitu ne balin badu, kultura eta artea da indartu behar duguna. Bestela, akabo gure herria. Eta gatu nintzen, eta tontuak ez dira, kriston poligono industriala dituzte eta FP-sariak eta badakite bai. Baina arteak, bai emozioak kudeatzeko, espresatzeko orduan, kanalizatzeko orduan, bai gizartea lotzeko orduan, bai gure autoestima indartzeko orduan, eta gauza asko eta asko ze garrantzi duen, ez? Eta nire kezka da, mamua da, ez dakit ze puntutan jo kontziente gehan hortaz gizarte honetan. Eta hemen. Optimista naiz, bueno, ikustetuzu bai dela, ez? Jendia, bueno, ikustetu saiakera pertsona bat, ez? Edo talde txiki bat, edo ez zaitu iruditzen zindure esan, administrazio, gizarte edo idea orokor bat denik, ez? Ezagit, zainola lehentasunik ematen horri o garrantzirik ematen. Ni baki gauza asko daudela eta arazo asko, eta bueno, nik nire ikuspegitik hoi da pixkat ze balore ematen zaie garrantzia eta zer ez. Bueno, mila. Zuri gonbidapenagatik plazer bat izan da. Nire aizoko urtetu zu ezagutzea, zukin egotea musika ez ikastea, musika igual ez hain entzunda dagoen estilo bat, gogoak, pianoa, oba gutxik, egosten dena. Hala da, mila esker zuri, gonbidapenagatik. Bilaluko diago, agur bat gube ikuslei. Venga, agur! Aio!